Ordu gutxi batzuk besterik ez dira falta argitzeko nori izango den Estatu Batuetako presidentea datozen lau urteetan. Joe Biden demokrata, ala Donald Trump republikanoa. 245 milioi herritarrek dute botoa emateko eskubidea, baina normalean parte hartzea 160ko bueltan egoten da. 50 estatuetan eta Washington hiriburuan lehiatuko dira, eta Mainen eta Nebraskan izan ezik, horietako bakoitzen irabazen duenak horri dagozkion ordezkari guztiak bereganatuko ditu. Arantxa Elizegi Berriako kazetaria Miaminda pasaden astetik hauteskundeak jarraitzen. Berriak, aste azken goizaldeko orduetatik emango du hauteskunde gobaren berri, eta zuzeneko kontakizunaz gain, estatuz estatu emango ditu emaitzak grafiko interaktibo batean. Kaixo, Arantxa. Kaixo, Amagoia, Miamitik. Ikusten ari gara, kampaina inoiz baino beldurgarriagoa izaten ari dela. Aste buruduntako irudi batzuk iritsi zaizkigu, Joe Bidenen autobusa hainbat kotxek inguratuz, eta azkenean ezin izan du mitinik eman Texasen, ez da? Hala da, bai, kampaina zikina izaten ari da itxusia. Azken kampainak baino dezentez gogorragoa. Hemen Miami negia da ez dela alako giroa nabari, hemen gehiengoa demokrata delako. Baina inguruko hirietan eta Texaskoa bezalako ekintzak egin dituzte. New Yorken adibidez, igandean, hainbat kotxek hainbat errepide moztu zituzten. Eta hauteskunde osterako ere antzerako giroa espero dute. Hau da, batez ere bien arteko Trumpen eta Bidenen arteko tartea txikia baldin bada eta emaitzak ez badira ezagutzen aste arte gauean bertan. Horregatik, Trumpen lau urteko agintaldia eta izaten ari den kanpaina itxusi hau eta gero hemen jendeak eskatuta dago zer gerta ote daitekeen aste arte gauetik aurrera. Zu Floridan zaude eta Florida da alabeharrez irabazi behar duen estatua. Zergatik da hori? Azken urteetan, azken hauteskunde kanpainetan eta presidentetzarako hauteskundeetan, batez ere 1986-tik Floridan irabazten duen hautagaia etxe zurira heltzen da. Ohioan ere antzeko egoera dute. Han ordezkari gutxiago dituzte, baina han ere historikoki han irabazten duenak etxe zurira iristeko aukera dauka. Aurten, Trumpek nahita ez Florida irabazi behar du, 29 ordezkari dituelako hemen jokoan eta asko dira, batez ere Biden aurretik doalako, bai ordezkariko purutan eta bai inkestetan ere. Florida gabe irabaztea ezinezkoa izango lukela, tira, ezinezkorik ez da ezer, baina oso zaila bai izango luke. Aldiz, Bidenek bere alde du Florida gabe irabazteko gaitasuna izango lukela eta baita Ohio gabe ere. Bere alde dituelako ordezkari askoko beste estatu batzuk, esaterako Wisconsin, bera, edo Pensilvania. Bai, horiek bia batera edo bestera ez, egiten duten estatuak, ez da? Bai, estatu aldakorrak edo deitzen diete hemen. Hau da, badira estatu batzuk, Kalifornia esaterako edo New York historikoki demokratak direnak. Beste batzuk, Arkansas esaterako historikoki errepublikanoen alde daudenak. Orduan, Biden eta Trump ez dira maila beretik azten hauteskunde hauetan, hau da, Bidenek bere alde ditu ordezkari gehiago, Trumpek lan gehiago egin behar du. Horregatik, Trumpek behar du nahita ez Floridan irabaztea eta estatu aldakor deritzen horietako zenbaitetan ere irabaztea. Eta hor dago jokoa, hau da, estatu aldakor horietan 5% baino gutxiagoko aldea ateratzen dio Bidenek. Eta kontutan izatea, inkestetako errakuntza tartea 5%-eko hortan dagoela, 5-6 estatu horietan egongo da aste arte gaueko gako hori. Ba, ezin dugu esan Trumpek irabaziko, ez dunik irabaziko, ze aurrekoan ikusi genuen Hillary Clintonen kontra zer gertatu zen. Bai, hemen hor bezala espero dute Bidenek irabaztea batez ere lehen aipatu dugun horregatik, ez da goragotik abiatzen delako, dagoeneko ordezkari gehiago dituelako, eta aldez aurretik bozkatu duten horien artean ere gehiengoa demokrata da. Horrek ez du esan nahi, Trumpek zinduenik egoerari buelta eman, eta duela lau urte, esan dezun bezala, Clintonekin egin zuen bezala irabazi. Hala ere, badago alde bat, hau da, Clintonek ateratzen zion aldea 2016ko hauteskundeetan txikiagoa zen. Eta ordu hartan, inkestek erakutsi zuten zalantzan zeudenak 113ra heltzen zirela. Aurten, batetik Bidenek tartea handiagoa ateratzen dio, ia 10 puntukoa, eta bestetik zalantzak daudenak inkesten arabera beti ere 100ko bakarri dira. Beraz, lan gehiago egitea tokatzen zaio Trumpi hauteskundeak irabazi nahi baditu. 83 milioi herritarrek eman dute aldez aurretik botoa, zergatik da hori? Bueno, aurten, batez ere, koronavirusa kanpainan sartu delako. Jende asko beldur da, hauteskunde egunetan, jende pilaketa handia izango dela, eta hilara luze horiek saihestu nahi ditu. Jende askok, aste artean, lana dauka. Ezin du ordu bete, ordu terdi galdu hilaratan bozkatzeko.
Orduan, askok aukeratu dute aldez aurretik bozkatzea. Batzuk aurrez aurre, aukera hori bazegoelako zenbait estatutan, Floridan adibidez, eta beste batzuk posta bidez. Eta horiek izan dira, azken datuen arabera, 61 milioi. Asko, inoiz baino gehiago. Horrek esan nahi du azkenean goizian ez ditugula aukiko emaitzak? Oso posible da egun batzuk atzeratzea. Hemen ohituta daude astearte gauean gutxi gora bera jakitea nork irabazi dituen hauteskundeak. Aurten ordea posta bidezko botori kontatzeko denbora gehiago beharko dute. Eta zenbait iturriren arabera posible da ostirala era arte itxaron behar izatea. Horrek zer esan nahi du? Aldez aurretik bozkatzen duten hoietatik gehienak demokratak dira. Horrek esan nahi du aste artean bozkatzera joango direnetako gehienak logikoki errepublikanoak izango direla. Zer gerta daiteke? Aste arte gauean behin-behineko emaitza horiek errepublikanoei garaipena ematea. Eta aldea txikia baldin bada, handik egun bat bi edo hiru egunetara jakitea demokratek irabazi dutela. Eta tarte horretan gerta liteke Trumpek garaipena ontzat ematea eta liskarrak sortzea. Estatu batuetan egon da, zuk ordik zuzenean jarraitu dituzu, eta Floridatik dexente, bueno, behiden pasada, Trump ere bai, bere jala bai, Ivanka ere bai. Zein ikusi dizu hobeto? Kampaina aldetik, kampaina txukunagoa egin duela iruditzen zai demokratek. Batez ere, beraien, beraien proposamenak edo saltzeko gaitasun hobea ikusi diet. Trumpen kampaina erasokorra izan da. Ivanka Trumpera hemen Miami egon zen, hemen aldamenean, eta bere diskursoa aitarenaren oso antzekoa izan zen. Bidenek zer kendu nahi digu, Bidenekin estatu batuak porrot egingo dute, Bidenek zergak igo nahi dizkigu, baina inungo momentutan ez duten esan ez beraiek zer osasun arreta mota eskaini nahi duten, ez beraiek zer egingo duten ekonomia berpizteko, ez zer egingo duten koronavirusari aurre egiteko. Beraz, informazio aldetik, demokratek, nik uste dut, hobeto egin dutela beraien proposamen horiek saltzeko. Gero, kanpaina aldetik eta ekitaldi aldetik, Trumpek azkeneko hiru egunetan 17 ekitaldi egin ditu, ez da gelditu. Bidaiatu du 4-5 estatutara hiru egunetan. Zuarrezko kanpaina egiten ari da. Zergatik, beraiek ere ikusten dutelako kolokan daukatela garaipena, ez bakarrik presidentetzakoa, senatuko gehiengo ere, bai, ze senatuan ere demokratak inkestetan nabarmen aurretik doaz. Hori izan behar nizun, esaten egia presidentea, baina presidentea zaparte gauza asko daude jokuan asteartean. Zer dago jokuan? Asteartean aukeratzen dituzte, senatuko ordezkariak aukeratuko dituzte, eta kongresuaren eren bat ere aukeratu alizango dute. Horrez gain, hemen Miamin alkatea aukeratuko dute, eta Floridako ordezkarien ganberarako hainbat ordezkari ere bai. Zer dago jokoan? Senatuko gehiengoa, batez ere hori daukate jokoan errepublikanoek. Gaur egun 53 ordezkari dituzte, gehiengoa dute. Eta Trumpek egindako kanpainaren ondorioz gerta daiteke senatari gehiengo hori galtzea. Azken egunetan ari ziren esaten alderdi errepublikanotik, beraiek ere kanpaina gogortu egin beharko dutela. Kolokan dituzten senatari horiek eskuratu ahal izateko. Ze azkenean estatu batuetan legeak onartu eta aurrera eramaten dituena senatua da, hor gehiengoa galtzea, eta ordezkarien ganberan demokratek gehiengoa izaten jarraitzen baldin badute, errepublikanoentzat kolpea nahiko gogorra izango da. Bueno, Arantxa, zuzenean jarraituko dugu adi-adi zuk diozuna Miamitik. Osoan dugu kere hemendik jarraituko dugu, eta hemen Floridan 29 ordezkariekin zer gertatzen den, berrian kontatuko dugu guztia.